Kenketak egiteko lehenengo modua, ze dago modu bat baino gehiago. Eramanarekin nola egiten ditugu. Horretarako guk eramana adieraziko dugu puntxu batekin, kentzailearen azpiko zenbakietan. Eta horretarako erabiltzen dugu igogailua. Igogailuak beti goraka egiten du. Beraz, 630.755 zenbakiari 378.928 kendu behar diogu. Beraz, hasiko gea unitatetik. 5 kendu 7 ezin daiteke egin. Orduan guk zer egiten dugu? Igogailura joaten gara, eta 7tik 5 jetxi beharrean, igogailuak beti goraka egiten duenez, 7tik 15 dauden urratsak zenbatuko ditugu. Zenbat dira? Hain zuzen ere 8. 7tik 15 8. Beraz, guk egiten duguna da, 7tik 15 hemen jarriko genuke 8. Eta hemengo 15ko bat hori, 10 hori, eramana bezala joango da 2 honen azpira. Beraz, orain, 4 2 edo 2tik 4 egin beharrean, egingo dugu 2 gehi eramana 3. 3tik 4. Zenbat da? 1. Hurrengoa, 7ken 9 edo 9tik 7 ezin dugu egin, txikiagoa delako, orduan beti egiten dugu 9tik 17. 9tik 17 8. 8 kokatzen dugu, eta 17ko eramana hurrengo zenbakiaren 8aren azpian. Orain 8 gehi 1 9 izango dugu. Pardon, 9tik 10era urrats bat. Eta berriz ere, 6 honen azpian zer egingo dugu? Eramana jarri. 6 eta eramana 7. Eta egingo dugu 7tik 3 ezin dugu egin, beraz 7tik 13 egin behar dugu. 7tik 13 6 daude. Eta 13aren 10 hori berriz ere bera 3aren azpian eramana bezala. 3 eta eramana 4. 4tik 6ra, usten dugu, 2 pauso 2 urratsak daude. Beraz, kendura 271.818 emango liguke. Eta bada modu bat, froga bat, ea ondo edo gaizki dagoen jakiteko. Zein da froga hori? Kenketaren froga deitzen diogu. Kendura, eman digun emaitza, gehi kentzailea, 368.927, berdin goiko zenbaki hau, kenkizuna. Orduan, batuketa egiten dugu, hemen kendura gehi kentzailea, ematen digu kenkizuna. Ados?